kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. La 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 la. Oh, oh, oh. La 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 la. Oh, oh, oh. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not fear. Eskutik zatozenaren, gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not fear. Eskutik zatozenaren, gora, gora, gora. Begira. Zauri zezitan inez eziren norberan zena, kemena duzinez erra, baina iluna izanez. Zergatik, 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 ta azkenan ez da zoza. La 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 la. Oh, oh, oh. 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 Do you think you're alone in this? You made a song, you may not fear. Eskutik zatozenaren, gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not fear. Eskutik zatozenaren, gora, gora, gora. Begira. La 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 la. Oh, oh, oh. La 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 la. Oh, oh, oh. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. La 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 la. Oh, oh, oh. La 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 la. Irumendi telebista, mendiaren sortua, beti zoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista, mendialdean sortua, beti zoragarria, denontzat pentsatua. Irumendi telebista. Irumendi telebista. Kaixo Nitio naiz eta gaur 5. mailako.
Saioa egingo dugu. Kaixo, ni Salome naiz, eta orain urtebetetzeak esango dizkizuet. Iraia, LH3 man, sare, LH4, Ainara Bueno eta Aia, LH5, Saioa eta Irina, HH4, urte, Adrian Olatz eta Izea. Urria, LH1, Marin, LH4, Lander, LH5, Roia eta Iraide, HH4 urte, Aiala, HH2 urte, Saima Aiur eta Ander. Azaroa, LH2 Manez, LH3, Odei, LH4, Maider eta Barezi, LH5, Ilenia Naroa eta Miriam. Agur. La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko ban. Zugatuzekin konexioa. Zer moduz egun hauek hemen? Ondo. 6. mailakoekin eta maiztuko 5. eta 6. mailakoekin joan ginen eta oso ondo pasatu genuen. Heldu ginenean txalekoa jantzi eta itsasontzia zuhatza irlare eraman gindituen. Iritsi ginenean, txarra bat izan genuen eta logeletara joan ginen, baino jantzia jarri eta pedalotara joan ginen. Gu 12 pedaloa geuden, eta ez zuen funtzionatzen. Pentsatu genuen gu gabe joango zirela bazkaltzera. Zelako beldurra! Egia da, zelako beldurra pasa zenuten. Eta ni hor pospozik nire pedalarekin. Eta bazkaldu eta gero zer egin genuen. Kaiak eta bela egin genituen. Eta gau heldu zenan buruzor bat ikusi genuela pentsatu genuen. Bai, ze susto! Baina linterna piztu genuenean ez zegoen inor. Egia da, zelako beldurra gau oso horretan pentsatzen. Iez genuen lorik egin. Eta denbora guztian esaten ziguten berriro ikusi zutela eta untxi arroz bat agertuko zitzaigula. Eta guk sinestu genuen. Hurrengo egunean esnatu gozaldu. Eta baino jantzia jarri genuen eta pedalotara joan ginen. Oraingoan ez zuen inor hartu mobilgarren pedaloa, Eskerrak. Eta gero trampolin batera joan eta uretako tobogan batera joan ginen. Ze oroitzapen polita neskak. Otsailan barnetegi errepikatuko dugu. Ze ondo! Azkenean bazkaldu eta gero logeletatik maletak hartu genituen. Adi bigarren maila, zenbat jarduera egin genituen uretan? Adi bigarren maila, zenbat jarduera egin genituen uretan? La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen eto
esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. Zugatorekin konexioa. Zer moduz egun hauekin? Batek jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin. Enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Batek jakin, zerekin, presio guzti honekin probatu desegin. Enaiz fio inorekin, hemen naiz beste behin adore tanta batekin. Ongi etorri antzerkira, plastikozko antzokira, bakarrik zauden, zirkoren erdian. Ongi etorri antzerkira. La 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 la. La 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 la. Kaixo, gaur Irina, Mikel eta Julen gara eta 6. eta 5. mailakoek egindako aparatuen maketak erakutsiko dizkizuegu. Digestiorna, zirkulazio eta iraitz aparatuak egin ditugu jarraian. Bakoitzak nola funtzionatzen duten erakutsiko dizuegu. Iraitz aparatua, gorputz barruan behar ez ditugun substantziak pixaren bidez kanporatzen ditu. Zirkulazioan aparatuan odola bihotzetik gorputzera beste atal guztietatik eramaten du odol horietatik barrena. Arnas aparatuan aireko oxigenoa hartu eta karbono dioxida botatzen dugu. Digestio prozesuaren bitartez elikagaiak eraldatu eta sustantzia arruntagoak bilakatzen dira, mantendu gai. Horrela, energia eta materialak lortzen ditugu. Adi 4. maila, hona zuen galdera. Ze aparatu erabiltzen dugu elikatzeko? Adi 4. maila, ze aparatu erabiltzen dugu elikatzeko? La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. La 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 la. La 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 la. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not. Gogoratzen duzu ze ondo pasa genuen maskaraban? Bai! Maskara Arabako herrietan egiten den festa da. Araba guztiko inauterietako pertsonaiak jaten dira eta aurten kanpezun egitea tokatu da.
Ni maskaraban ze pertsona den esango dizuet. Zalondoko hartzak, Oiongo katxiak, Laguardiako katximorroak, Kuartangoko botargak eta askoz gehiago. Gauean Lekeitioko deabruak etorri ziren, eta jende guztia saltoka eta dantzan zeuden ikuskizunarekin batera. Guk oso ondo pasatu genuen. Ikuskizun oso polita zegoelako plazan. Eta gauean ere Lekeitioko labruekin. Ni hodeirekin korrikan nengoen ihes egiten. Orduan hesi batekin jauzi nintzen eta sorbaldan kolpe oso handia hartu nuen. Ni ez nintzen egon eta ez dut esperientzaren, baina nire gustatuko litzaidake hor egotea. Nire esperientzia oso barregarria izan zen zergatik. Nik desfilea ikusten ari nintzen eta zezenbait bat etorri zen nigana beltzez margotzeko. Adi seigarren maila, hau da zuen galdera. Zein herritik etorri ziren katximorroak? Adi seigarren maila, hau da zuen galdera. Zein herritik etorri ziren katximorroak? Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake, eguzkia joan baino lehen. Kaixo, Neoia naiz eta munduko txiste onenak kontatuko dizuet. Bi ardi futbolean jolasten daude. Eta bat botatzen du baloi eta beste esaten dio, Juan, zubi. Rosa naiz, barkatu, daltonikoa naiz. Gizon bat medikura joaten da, eta esaten dio medikuari. Mediku jauna, nire puzkerrak ez dute usantzen, bota bat, prrrr. Hori oso larria da, ebakuntza behar duzu. Non ipudian ez izona ez, sudurrean. Ai aurrezkuntza, hau da zuen galdera, zenbat txiste bota ditut? Ai aurrezkuntza, hau da zuen galdera, zenbat txiste bota ditut? Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain,
Kaixo, gu Ilenia eta Saioa gara, eta orain asmakizun batzuk botako dizkizuegu. Lehenengo asmakizuna. Jateko balio du, ukitzeko baita eta txalo egiteko ere. Zer da? Bai, oso ondo, eskuak dira. Orain bigarra asmakizuna. Gogorra eta eztia, gabonetako jakia. Zer da? Bai, oso ondo, turroia. Hirugarren asmakizuna. Klasean dago eta erabiltzen duzunan desagertzen da. Zer da? Ondo, borragoma da. Hitzetan nago, ez dut soinurik, letra bat naiz. Zer naiz? Noski, H letra naiz. Eta orain azkenengo asmakizuna izango dugu. Adi, hirugarren maila. Kalean bizi naiz eta oso argala naiz. 3 begi ditut. Berdea, gorria eta laranja. Zer naiz? Adi, hirugarren maila. Kalean bizi naiz, oso argala naiz. 3 begi ditut, gorria, berde eta laranja. Zer naiz? La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. La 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 la. La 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 la. Do you think you're alone in this? You made a song, you may not fear. Eskutik zatozen arren. Gora, gora, gora. Do you think you're alone in this? Kaixo, ni Roia naiz eta gaur magia truko batzuk erakutsiko dizkizuet. Orain ikusten duzue txanpon hau. Ondo ikusi. Egingo dut txanpon hau desagertzea. Egiten dut horrela edalontxearekin eta tatxan desagertu egin da. Eta egiten dut horrela eta berriro agertzen da. Orain beste truko bat. Ikusten duzue tutu hau, baina ez dago ezer barruan. Baina tatxan zapi bat, baina nondik atera dela uste duzue. Espero dut gustatzea eta zuek, neska mutilok, magian sinesten duzue? Adi lehenengo maila, hau da zuen galdera, zenbatekoa zen txanpona? Adi lehenengo maila, hau da zuen galdera, zenbatekoa zen txanpona? La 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 la. La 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 la. Beldur pauso bakoitza kontatzen etorri naiz, bideak esango didanaren zain, azkeneko aldi batez. Ezeri helduko banintz, zutik itzuliko alzinake. Eguzkia joan baino lehen. La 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 la. La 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 la.
Ilmeni telebista, mediaren sortua, bertsola garria, dentzat pentsatua.